Arratsaldeon ikusle, zer moduz ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 19, hortzirala, asteragoaz titularrekin. Nafarroak zordunen zerrenda kaleratu du guztira 238 milioi euro zor dizkiote foru gobernuari. Tartean daude Beltranen familiaren upeltegia eta Gabriel Urralburu Nafarroako lehendakari ohia. Foro sozial iraunkorrak adostasun zabala eta zeharkakoa lortu nahi du euskal presoen auziari irtenbide integrala emateko. Eneko konpainsek tortura salatu eta 7 urtera atzo deklaratu zuen Iruñako auzitegian. UGT Komisiones Obrerasek eta Nafarroako enpresarien konfederazioak diru publikotik 183 milioi euro jaso dituztela salatu du EH Bilduk. Euskararen foru dekretuaren harira Uxue Barkos lehendakariak esan du legean oinarrituta eta errealista dela dekretua. Erabaki Pamplona webgunea aurkeztu du Iruñako udalak parte hartzea sustatzeko. Gaurtik igandera bitarte Nafarroako bigarren azoka ekologikoa izanen da Iruñeko autobus geltoki zarrean. Gaurko albisteekin hasteko Nafarroak zordunen zerrenda kaleratu du guztira 238 milioi euro zor dizkiote foru gobernuari. Tartean aurkitzen dira Beltranen familiaren upeltegia eta Gabriel Urralburu Nafarroako lehendakari ohia. Nafarroako ogasunak zordunen zerrenda argitaratu du bere webgunean. Berankor handiak 316 dira eta 237,9 milioi euro zor dizkiote foru erkidegoari. Kasu gehienak balio erantziaren gaineko zergarekin eta txikipen fiskalarekin lotuta daude, enpresariak eta profesionalak direlako zordun gehienak. 2016ko abenduaren 31an 250.000 eurotik gorako zorra zuten pertsona fisiko eta juridikoak dira zerrendan agertzen direnak. Zorrak atzeratuta eta baliogabetuta dituztenenak ez dituzte aipatzen hori dela eta Atletiko Osasun adibidez ez dago zerrenda horretan, baina bai Ana Beltran PPko parlamentariaren sendiaren upeltegiak, Bodegas Camino Castillak ia 700.000 euroren zergak pagatu gabe zituen abenduaren 31an. Eraikuntzari lotutako enpresa ugari daude zordun handienen artean, baina baita zenbait izen ezagun ere. Gabriel Urralburu Nafarroako lehendakari ohia eta ibilbide profesionala Nafarroan egin zuten Errusiako 2 txirrindulari profesional hoi ere bertan dira. Zordunen 40% higiezinen eta eraikuntzaren sektorekoa dira. Zor guztiaren 40% eurek eragin dute, 107,7 milioi euro baino gehiago Luis Esain Nafarroako ogasuneko zuzendariak jakitera eman duenez. Elikadura eta banaketa sektoreko zergadunek 14,3 milioi euroko zorra dute, ibilgailu saltzaileek 11,6 milioi eurokoa, petrolio gaien banatzaileek 10,6 milioi eurokoa eta ostalariek 9,4 milioi eurokoa. Denera 53 pertsona fisikoak dira eta 273 juridikoak. Zordunen 23% hartzeko dunen konkurtsoan daude. Zordunen zerrenda 3 hilabetez egongo da eskuragarri ogasunaren webgunean. Pertsona fisikoen kasuan izen abizenak eta NIF zenbakia azaltzen dira. Pertsona juridikoen edo erakundeen kasuan berriz izen sozial osoa eta NIF zenbakia. Foro sozial iraunkorrak adostasun zabala eta zeharkakoa lortu nahi du euskal presoen auziari irtenbide integrala emateko. Martxoako foro sozialaren ondorioak aurkeztu zituzten atzo Iruñan. Brian Kurrin harremanetarako nazioarteko taldearen koordinatzaileak 4. foro sozialaren agiria euskal presoen eta ieslarien etxeratzeari buruzkoa babestu egin du. Kurrinek azpimarratu du presoa konponbidearen parte bezala ikusi behar ditugula eta ez arazo bat bezala. Euskal presoen auziari irtenbide integrala ematen hasteko xedez adostasun zabala eta zeharkakoa lortzeko neurri batzuk proposatu ditu foru sozial iraunkorrak Iruñan 3 ataletan bilduta. Premiazko lehen neurriak hartzea, legedi arruntera itzultzea eta Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak espetxe eskumena eskuratzea. Horiek dira pasaden martxoaren 10ean Donostian egindako 4. foro sozialaren ondorioak eta orain bilera sail bat hasiko du Euskal Herriko erakundeekin, bestelako eragileekin eta euskal presoekin ez oso epe luzera kontsentsu bat izateko.
Kurrinek foro soziala egiten den lana goraipatu du Espainiako gobernuak onerako bake prozesu batean izan beharko lukeen jarrera ez duela kontuan hartuta. Ildo horretan deitoratu egin du estatuak oinarrizko eskubideak ez errespetatzea. Foro sozialaren dokumentuari dagokionez nazioartean onartutako oinarrizko eskubideak biltzen dituela esan du. Ziurra agertu da aurrerapenak izango direla eta hori horrela bada gizarteak elkarlanean aritzeko eta adostasunera heltzeko izan duen gaitasunagatik izango dela iragarri du. Alabaina, ohartarazi du bidea luzea, zaila eta nekeza izango dela. Eneko Konpainsek atzo deklaratu zion Iruñeko auzitegian tortura salatu eta 7 urtera konstituzionalak auzitegiari agindu eta gero. Euskal Herrian milaka tortura kasu egon dira, ez kontrolik gabeko 4 guardia zibilak hala izan nahi dutelako, baizik eta hori baimentzen zuen sistema oso bat eraiki delako. Horixe izan da Eneko Konpainsek Iruñeko auzitegira sartu aurretik esan zuena. 2010ko irailean hartu zuten atxilo beste 5 kiderekin batera eta 7 urteotan ez du epaia aurran deklaratzeko aukerarik izan. Auzitegi konstituzionalak agindu du haren auzia berriz ikertzeko. Auzitegiengan konfiantza eskasa duela adierazi du, ez ordea herritarrengan itxaropentsu dagoela, baina itxaropena herriarengan daukala aitortu du. Atxilotu zutenean Donostian zegoenez, Pako Etxeberriak ikertu du Konpainsen tortura kasua Eusko Jaurlaritzak eskatuta beste hainbat kasurekin egin duen bezala. Eskaera zuzena egin dio Konpainsek Nafarroako gobernuari azterketa sakona egin dezan, torturak Nafarroan izan duen eragin erreala ezagutzeko, tortura itzaletik argira ekartzeko. Auzitegi parean elkarretaratzea egin zuten atzo hainbat herritarrek 5.657 torturatu inpugnitaterik ez lelopean. Txalo zaparrada jasota sartu zen Konpains epaia aurrean deklaratzera. UGT, Komisiones Obrerasek eta Zenek bertzalde diru publikotik 183 milioi euro jaso dituztela salatu du EH Bildu. Koalizioaren arabera, diru sailaren 188 eskuratu dute. Elak eta Labek berriz 102 baino ez. Ez da zifra makala, 183 milioi euro. UGT, Komisiones Obrerasek eta Nafarroako enpresarien konfederazioak jaso zituzten 2001-etik 2016 bitartean hitzarmenen izendunen lan arriskua prebenitzeko ingurugiro hobekuntzetarako laguntzen bidez. EH Bildu salatu duenez, eskandalugarria da. Nafarroako enplegu zerbitzuak banatutako diruaren 188,19 hiru horien esku geratu baitzen. Elak eta Labek aldiz urte horietan guztian diru laguntzen 1,81 baino ez zituen eskuratu. UGT 71,8 milioi jaso ditu urte hauetan guztietan, 62,9 Komisiones Obrerasek eta Nafarroako enpresarien konfederazioak 58,7, Elak eta Labek aldiz 1,6 eta 1,7 milioi euro. Adolfo Araizek jasotako diru guzti hau salatu du. Jasotako diruari buruz hitz egiterakoan Komisiones Obrerasek, UGTek eta Nafarroako enpresarien elkarteak duten ordezkaritzaren bitartez jasotako diruaren 3% inguru baino ez dute jaso. Alegia, jasotako diru laguntzak ez datoz duten ordezkaritzarekin bat. Elak eta Labek ordea diru laguntzen 190 inguru jaso dituzte ordezkaritzat dela eta. Gauzak horrela, elkarrizketa sozialerako kontseiluarekin amaitu behar dela defendatu du EH Bilduk eta lege proposamena aurkeztu du bide horretan. Kontseilu ekonomiko eta sozialak funtzio bera bete dezatela sinetsita. Laukoaren artean ordea ez dago adostasunik oraindik gaiaren inguruan, Araizek azaldu duenez. Euskararen foru dekretuaren harira Uxue Barkos lehendakariak esan du legean oinarrituta eta errealista dela dekretua. Parte hartze prozesuaren ondorioz EH Bilduren ustez Euskararen foru dekretuaren proposamena ahuldu egin du gobernuak. David Anautek uste du azken aldian egindako aldaketak ez direla batere ausartak. Nafarroako lehendakariarena izan da erantzuna emateko ardura osoko bilkuran. Uxue Barkosek esan du Baskuentzeren legea oinarri hartuta garatu dutela Euskararen foru dekretua. Arduraz jokatzen ari direla eta dekretua errealista dela nabarmendu du. Legea aldatzeko gehiengorik ez dagoen bitartean legea bere izan behar dela oinarria esan du Barkosek. Erabaki Pamplona webgunea aurkeztu du Iruñako udalak parte hartzea sustatzeko. Iruñako udalak demokrazia partizipatiboko plataforma digital bat abiarazi du herritarrek parte hartu dezaten. Erabaki Pamplona deitzen da eta honako hauek egiteko aukera emango dio edonori.
prozesu partizipatiboetan elkarreragin, udalak zein beste pertsona batzuek aurretiaz egindako proposamena komentatu, ideiak partekatu, proposamenak babestu, sare sozialetan ezagutzera eman eta haien jarraipena egin, udal eztabaidak eskuratu eta bozketetan parte hartu. Azken aukerari dagokionez aurreikusten da erabaki Pamplona izatea aurten txupinazua jaurtiko duen pertsona edo erakundea erabakitzeko erabiliko den tresna. Erabaki.pamplona.es plataformaren xedea da hiri demokratikoago bat eraikitzea, irekiagoa, gardenagoa, kolaboratiboagoa, non hiriko biztanleak diren protagonistak. Horregatik, kode irekian oinarritutako plataforma partizipatibo gixara garatu da. Edornok ikus dezake nola dagoen eraikia, berrerabili dezake eta hobetu. Horretarako aplikazioan sartu eta erregistratu besterik ez dago. Txupinazoaren bozketaren antzeko kasuetan, Iruñan erroldatuta dauden 16 urtetik gorako herritarrendako mugatuko da sarbidea. Plataformari buruzko xehetasun guztiak azaldu dituzte, prentsaurrekoan herritarren partaidetzako, berdintasuneko eta gizarte ahalduntzeko alorreko zinegotzi ordezkari Alberto Labargak, alorreko zuzendaria Xel Morenok eta Animsako zuzendari tekniko Eduardo Tuñonek. Eta asteburuari begira jarriko gara orain, gaurtik igandera bitarte, Nafarroako bigarren azoka ekologikoa eginen da Iruñako autobus geltoki zarrean. Miren Lizasoain, Xaloa Telebistan izan da azokaren xehetasuna kontatzen. Nekazaritza ekologikoan ekoiztutako jakiak herritarrei ezagutzera ematea, horixe du helburu Nafarroako azoka ekologikoak. Bigarren aldia izanen da urtengoa, iazko arrakastatxoa izan zen oso 10.000 lagunek bisitatu zuten. 50 enpresa baino gehiago parte hartuko dute azokan, 40 erakusmai baino gehiago eta produktu ekologikoa salduko dituzte denek, Iruñeko autobus geltoki zarrean. Askotariko produktuak izanen dira besteak beste, olioa, zerealak, lekaleak, kontserbak, haragia, estekiak, frutak, barazkiak, arraultzak, eztia eta pastak. Ez hori bakarrik, hori ez gainera, erakusketak, tailerrak, hitzaldiak, show cookinyak, dastaketak eta jateko gunea izanen dira. Iruñeko udalak eta Nafarroako gobernuak lagundu dute azoka prestatzen. Patricia Perales, tokiko ekonomia jasangarriko zinegotziak esan du, orain arte elikadura erabat ahaztua izan dutela instituzioek, baina orain dagokion garrantzia eman diotela. Miren Lizasoain, Xaloa Telebistan izan da azokari buruzko xehetasunen berri ematen. Noski, lehenengoa antolatu genuenean, ikusi genuen hutsune bat, Nafarroa mailan etzela horrelako feria egiten, ez? Feria bat Nafarro guztikoa biltzen ginena. Eta orduan, orain dela 2 urte egin genuen lehenengoa, eta oso arrakastatxua izan zen, bai jendea etorri zalako, eta baita parte hartzaileengatik ere bai. Lehen urtean ezin izan genuen egin autobus geltoki zarrean hasi behar zirelako erreformak, eta urten guk estrenatuko dugu esateko, geltoki zarreko berriak, instalazio berriak, eta espero dugu lehen urtea bezain arrakastatxua izatea. Beraz, hori naze sorte hona izan duzuen, ez? Justo zuek izanen zarete estrenatuko duzuena. Nik uste hor listan ginela, hori, esatizute, lehen urtean ez genuen egin, eta hor listetan egon ginen lehenengoak. Gainera, autobus geltoki zarra oso leku aproposa, ez? Iruñaren erdian dagoelako, eguraldi txarra egitekotan leku estalia delako, ez? Bai, eta aukera honitza ematen du, hori andenean azok egiteko, eta gero andenetik kanpo daude hor gelatxo batzuk hitzaldiak emango dira, eta gero honen dira beste ekoizleak ez garen beste aldizkariak, eta bestelako gauzak ere honen dira, badago lekua badenentzako bai. Maiatzak 19 gaur, goazen eguneko albisten errepasoa egitera titularrekin. Nafarroak zordunen zerrenda kaleratu du guztira 238 milioi euro zor dizkiote foru gobernuari. Tartean daude Beltranen familiaren upeltegia eta Gabriel Urralburu Nafarroako lehendakari ohia. Foro sozial iraunkorrak adostasun zabala eta zeharkakoa lortu nahi du euskal presoen auziari irtenbide integrala emateko. Eneko konpainsek tortura salatu eta 7 urtera atzo deklaratu zuen Iruñako auzitegian. UGT Komisiones Obrerasek eta Nafarroako enpresarien konfederazioak diru publikotik 183 milioi euro jaso dituztela salatu du EH Bilduk.
Euskararen foru dekretuaren harira Uxue Barkos lehendakariak esan du legean oinarrituta eta errealista dela dekretua. Erabaki Pamplona webgunea aurkeztu du Iruñako udalak parte hartzea sustatzeko. Gaurtik igandera bitarte Nafarroako bigarren azoka ekologikoa izanen da Iruñeko autobus geltoki zarrean. Eta hau izan da dena gaurkoz, mi esker zuen arratagatik eta asteburu ona izan astelenean berriz ere hemen izanen gara, arratsaldeko 3:00 antzinera. Aio! Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Ez egin paso organikoaz. Bereizi eta birziklatu gai organikoen hondakinak. Hau ez da zaborra. Biziak baizik. Ongarria eta energia baizik. Gai organikoen hondakinak birziklatuz, energia aurrezten dugu eta ongarri kimikoen erabilera gutxitzen duzu. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak. Eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.